Bueno, Askatasun taupada disko baino lehen, beste disko batera zuten, Bakearen guda. Bertan Bakearen guda kanta dago, kanta potentea da esanguratsua da, timbalekin eta timbalak sartzen hasten dira, taldekide berri batzuk sartzen dira etxaiak taldean, eta bueno, nik Bakearen guda zintan ere badauka. Eta hemen 1987ko album bata, eta hemen ez dakit, moduren baten neukan aurretik ere, beste gauza batzuetan, baina beste gai batzuen inguruan hasten naiz kontzientzia politikoa izaten, ez? Hemen badago kanta bat, gaur arte beti buruan eduki dudana, ez? Kanta da, badaude kanta hemen, kanta oso potente eta oso esanguratsuak, ez? Gaur egun ere euskaraz ateratzen vigente daudenak, ez? Ez dakit, Bakearen guda izan daiteke, beldurra ere, gaur egun ere beldurrarekin bizi gara, ikuskizun baino bortitzagoa da, bizi dugun egoera larria. Gero Bagare, Bagontxal Mendibilen kanta famatu hori, Araban Bagare, Gipuzkoan Bagera, Ziberun Bagire, Bizkaian Bagara, baita ere Lapurdin da Nafarra. Gero Muga gabe, kanta honek aipatzen du askotan zelako muga dauzkagun, muga legala, muga internazionala, muga raziala, muga kulturala, muga mentala, zelango mugak dauzkagun askotan, askotan mugak ez dira guk esarritako gauza bat gure burueri, baizik eta kanpotik interesarekin sartzen zaizkigun muga batzu, azkenean gure psikologia guztian eragiteko eta oso modu prekarioan bizi gaitezen. Gero dantza gelditu gabe, honek aipatzen zuen zelango arazoa sortzen diren gaztaroan gurasoekin, eta gazteok egiten ditugula kontzertura joateko gogoak eta hau da bestea polita da. Ez dakit, bizil ere, kanta potentea. Kanta oso potentea daude, baina niri hemen grabatuta geratu zitzaidan bat izan zen Edonon galduta, ez. Edonon galdutak esaten du azkenengo manifan harritu nintzen zeniden aurpegiekin. Urruntasunean adierazpen berberak ikusita ninduen. Nire lurrean jaiotakoak ezinezkoa zuten bueltatzea. Beraien ametsa itzultzea da etxera askatasunean. Refusiatua, deportatua, eta barrez. Orduan honek gure gaztaroan azkenean behitu kantena zer den, baina kanta batetik abiatuta azkenean realitateak ere sortu zen ditugu, eta urtetan ibili ginen lanean errefusiaturik eta deportaturik eta preso zauden jentea Euskal Herrira itzuli zedin, eta berriro askatasunean bizitzeko aukera izan zezan, horrekin geratzen naiz album honetan. Ondo izan.